eta iparraldeko arnasgunen egoera zein den jakiteko Pagolara etorri gara. Kaixo Maitena. Ongi? Bai. Maitena, galderatxo bat hasteko. Pagolan gaude, baina hau zer da, Nafarro berea ala Zuberoa? Historikoki Zuberoan gira, administratiboki Baxe Nafarroan. Eta zuek zer sentitzen zarete? Bihotzez, errekaren parte honean sortua bainiz, Siberotarra senditzen naiz. Ara. Maitena, Pagola eta inguruko herri hauek euskaldunak izan dira historikoki, euskaren arnasguneak izan dira, zein da gaur egungo egoera? Dela 100 urte, jendeak hemen normalean denek euskara bazakiten, denek euskaraz hitz egiten zuten, eta denbora pasa tipituz joan da kopurua. Gero eta gutxiago mintzatia da, eta erganezake ogoi-eta 10 urteko jendeek kasik ez dutela emaiten, argun gutik. Eta zaharrenek frantsesez ongi dakite? Erizaina naiz eta hartatzen ditut, 80 urtez goitiko jendea. Frantsesa argun gaizki emaiten dute, baina halere nahiago dute frantsesa zentzeatzea euskaraz beno lehenik. Ara. Bai. Eta haur eta gazteen artean? Haur eta gazteen artean argun tapaldu da euskararen erabilera eta euskararen jakitea ere. Hemen zenbat haur eta gazte dituzu esate baterako eta zenbatek dakite euskaraz? 50 bat haur eta gazte badira. Laurden batek euskara ikasi du parte bat etxen eta beste parteak ikastolan edo ikasbitan, bena orokorki alere frantsesa da nagusi. Eta erabili zen neurritan erabiltzen da euskara hemen Pagolan? Gero eta gutxiago, pixka bat ere gure faltaz, guk dakigunek hitz egiten ez dugulakotz ere. Nik baditut lagun batzu, badakit ni bezala euskaldunak direla tipitik, eta usaia hartu dugu elgarrekin frantsesez mintzatzea, eskolan edo, eta ez dugu usaia hori aldatzen. Alta badakigu bi partetarik euskaldunak girela, bena usaiak horiek harturik segitzen ditugu gure usaia txarretan. Eta ze arrazoi egon daitezke eten horren atzean? Jendea herritik joaitea, lan bila, hirira, nekazaritza ere apaldu da, auzo harremanak lehenago hainitz behitziren elgar laguntza eta elgar lanean hartzeko horiek tipitu dira ere, ez dakit horrek esplikatzen duen ez dena, baina eta nola egan frantziaren pisua ere, eskola frantsesaren pisua, eta ni hemen ibilean iz, ni eskola frantsesean, sartu nahi zelarik 4 urtetan, enakien frantsesa. Ahalge bat bezala sarrazten zauzuten, zigortuak ginen, ez beginuen frantsesa emaiten, eta eni zaharra, ez ditut 60 urte ono. Ez, biztan da, Zigortuak ginen ez balin baginakien frantsesa. Adibideak ez ditut eman nahi pixka bat egiten du. Zaila zen, gogorra zen. Zuk etxean ikasi duzu, ala ere? Nik etxean ikasi dut, bai. Hemen baduzu norbaitola esplikatu diezagukena zergatik edo ez dioten etxean erakutsi edo etxean jaso ez duena eta gero ikasi duena edo? Bai, ezagutzen dut Jean-Claude. Bai? Bai. Joan gaitezke berarekin izketan zeitera? Bai, goazen ba. Jean-Claude, orduan konta iguzu zure historia personala zen izan den euskari dagokionez? Nire historia ama hizkuntza izan dut euskara eta gero ene ama errientza izan zen frantses eskolan. Beraekin izan dut ene ikasketak, 6 urtetik 10 urte arte beraekin ibili naiz frantsesez eskolan eta etxean euskaraz. Eta gero egia da euskara ez nuela biziki mintzatzen. Frantsesez izan aniz, nire gaztaroa hortan pasatut, kirolan, frantsesez segitut. Naiz eta nire aitamek eta amaini eta nik beti euskara zai. Baina egia da ni hauren aldetik eta inkonsienteki euskara baztertu nuen. Eta gero lagunak eta giroak eta nire aitamek atxiki dautaten euskarazko txikimendu hori berriz ere berreskuratut nire kabuz. Eta orain? Eta orain nire familiaekin ere euskaraz egira. Eta horrak ere hortan ere maitugu, gure xedea da. Euskaraz ikas dezaten eta euskaraz bizi goza dezaten. Gure lau horrek hortan dira. Egia da gehienak handiago izanez, errepikatzen duela ni bezalako giroa. Frantsesezko tira hori,
eta hortan ari da, pixka bat frantsez. Bai, zemaitenak esan dit irakaslea zarela, eta nola ikusten dituzu gaur egungo haur eta gazteak? Inbeia bada, eta euskaraz hitz egiten dute, gero errealitatea da ere, utela indar handia egiteko, frantsesera lerratzen dira erretx. Baina, gustura hartzen dute eta zinez ikusten dute badela hor aberastasun handi bat. Aizue, eta galderetxo bat, zuek arnasunei buruz ari garela, badakizu zein den Euskal Herriko eskualderik euskaldunena? Basabila. Urrun zabiltzate, Leharti bai. Leharti bai? Bai, Hala uste duzu? Bai, Bizkaian izan da. Asmatu duzu?